pertsonen sare herritarra antzeko asmoz. Eta denon elkarlanean oinarrituz, euskal presoen giza eskubideen defentsan eta gatazkaren behin-behineko konponbidea lortzeko helburu tinkoa du. Bi urte hauetan, jatorri ezberdineko pertsonak sentsibilizatzea eta presoen giza eskubideen alorrean erreferentzia izatea lortu dugu, baina oraindik egiteko asko dugu. Hori dela eta, aktibazio ziklo berri bat irekitzeko ordua dela uste du saretik. Espainia eta Frantziako espetxeetako giza eskubideen urraketarekin amaitzeko lanurte politiko berria erabaki horra izan dadin, aipaturiko denbora tarte horretan sareturiko potentziala aktibatzea izango da gure lehentasuna. Konponbide eta behinbeineko bake estenatokia lortzeko bidean, aurrera egin nahi badugu behintzat, estenatokia gainditzea guztiok aurre egin beharreko lehentasuna izan behar. Norbaitek uste badu, denbora pasatzen utziz egoera hau bere kabuz konponduko dela oker dago. Norbaitek uste badu, urraketen eszenatoki hau, paisaia politikoaren parte bezala onartu dugula, oker dago baita. Eta larriena da, pasibitatearekin, urraketen onarpenarekin, ondorio larriak izan ditzakeen arazoaren katramilatzea errazten ariko gela. Esfortzua eta borondatea behar baitira horrelako prozesuek aurre egin alizatik. Horrela ikusi dugu Kolombian, eta horrela izan beharko da hemen ere. Iragan ostiralean ikuskizun zentzu gabe baten lekuko izan ginen. Espainiako parlamentuak Kolombiako gerrila eta gobernuaren arteko elkarrezketa prozesua aho batez txalotu zuen. Hemen konpondu gabeko bake prozesu bat duela ahaztuz. Guzti honengatik, jardunbide edo egitasmo berri bat aurkeztu nahi dugu. Salatzen dut izena duena. Salatzen dut egitasmoak helburu argia eta zehatza du. Gizarte zibila euskal presoen giza eskubideen banderapean artikulatu, aktibatu eta parte hartzaile bihurtzea. Salatzen dut euskal preso eta beraien senideen 185%-ak pairatzen duen dispertsio mendekatia. Salatzen dut presoen kolektibo honi ezartzen zaion salbuespen legedia, bizi arteko zigorrestalia dena. Salatzen dut larreki gaxorik dauden presoen egoera. Salbuespenik gabe guztiei legea ezartzea eskatzen dugu. Salatzen dut duela bi urtetik zigorra beteta aske behar luketen 7 euskal presoen zigorraren kontaketa eza. Honela, salatzen dut egitasmoak garapen propioa behar duten dinamika sektorial edota aldarrikapen ezberdinak aipaturiko banderapean saretuko ditu. Baina egitasmo hau salaketa hutsetik haratagokoa izatea nahi dugu. Norbanakoen atxikitze eta aktibazio tresna bihurtzean dugu. Borroka demokratikoaren ikur. Norbanako bakoitzak bere egin dezala. Eta Anoetako, San Mameseko, Mendizorrotzako, Ipuruako, Sadarreko armainetan agertu dadila. Baskoniaren kantxan edo Miribilan edo Donostian. Musika jaialdietan, lantegietan, unibertsitateetan, ospitaletan eta kaletan. Finean edozein une eta lekutan. Euskal jendarteak luzapen gehiagorik gabe giza eskubideak konponbidea eta badearekiko duen apostuaren erakusle. Entzun eta sentituko gaituzte. Gainera, salatzen dut egitasmoak 100 gora jurista, abokatu eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleek eginiko dosier juridikoa bere egin du. Edo egingo du. Hori medio, euskal presoen giza eskubideen urraketaren salaketa Europako instituzioetara eramango dugu. Dispertsioaren eta zigor kontaketen ukazioarekin amaitze bidean, Europa modu aktiboagoan inplikatzea lortuko dugu. Salatzen duten, bidez, euskal norbanako bakoitzak dosierrau bere egin ahal izango du, eta nahi duen adina instituzioetara bidali. Salatzen dutek, manifestazio itxura ere hartuko du urriaren 15ean Donostian. Gaixo larriak etxera lelopean.
Aztu gabe, urtarrileko zita eta herri ezberdinetan sortzen joango diren askotariko ekimenak. Salatzen dut, egitasmoak aurpegi askotarikoa izan nahi du. Ezaugarri eta formatu ezberdinetako ekimenez hornitua. Denak bat etorrialko garenak. Denok gure ezberdintasunetik eroso sentitualko garenak. Euskal presoen eskubideen errespetua gutariko bakoitzaren denon borroka bandera bihurtu behar dela uste dugu. Gizarte zibiletik, alderdi politikotik eta instituzioetaraino. Sentsibilitate guztiek konpartituriko minimo komuna izan behar. Jakitun gara hauteskunde prozesu baten sartua garela. Hori dela eta gure egitasmoaren baitan alderdi bakoitza eta beren lehendakari hautagaiei dei egingo diegu. Salatzen dut bandera bere egin dezaten. Giza eskubideen bandera, beraien agendatan eta lehentasunetan sar dezaten. Legegintzaldi hastapenetik akordioa bilatzera, elkarlanera konprometitu daitezen. Giza eskubideen aldeko gehiengo zabal batez osoturiko legebiltzar bat iragarri dugu, baina borondateak batzeko urratsa eman beharra dute. Hau ezin delako jendartearen zati baten helburua soilik izan, baizik guztiona. Bakea guztiontzat baita. Sarek norabide horretan lan egingo du eta beharrezkoak diren zubi guztiak eraikiko ditugu. Inor ez dadin dinamika honetatik kanpo geratu. Salatzen dut egitasmoak baditu beharrezko osagaiak, euskal presoen eta beraien senideen eskubideen errespetuaren aldeko gehiengo sozial, politiko, sindikal eta instituzionala artikulatzeko. Aktibatzeko eta arazo hau agendaren erdigunean ipintzeko. Eta ondorioz, lanurte hau erabakiorra izan dadin lortzeko gatazka gainditze bidea. Azkenik esan, aurre egin beharreko erronka asko ditugunez, gure oinarriak berrindartzea beharrezkoa delakoan gaude. Gure esfortzuak biderkatu ahal izateko. Sare oraindik indartsuagoa izatea da gure asmoa. Eta hori lortzeko gaurtik otsailean burutuko dugun batzar orokorra bitarte pertsona ezberdinei sare herritarrera gehitu daitezen proposatuko diegu. Batetik sare herri guztietara heldadin lortzeko. Eta bestetik gehitze kualitatibo horiei esker sentsibilitate ezberdinekin eta oroar jendartearekin egin asmo dugun interlokuzioan eraginkorragoa izatea lortu asmoz. Eskerrik asko.